Badira denboran zehar irauten duten keinu xumeak. Donostian bandera igotzea da horietako bat. Zergaren eta batzen gaituen sentimendua gogorarazten duen keinua. Duela 1 urte arte, danborrada bakoitzak bere bandera igotzen zuen. Gero, leku eta une berean elkartzea erabaki zuen hiriak. 100 urtez, zeru oskarbiarekin, nahiz euriarekin, igo izan da. Danbor soinu, isilune, emozio, dibertsio eta besarkada zintzo artean batu gaitu denok. 30 segundos! Urtarrilaren 20an, Hamabitan, Donostia esnatu egiten da. Aurrera begiratzen du. Aurrera goaz, ilusio, energia eta konpromisoarekin. Eta elkarrekin, belaunaldiz belaunaldi. 100 urte geroago, izaera kolektiboak bizirik jarraitzen du.